egunon, atzo azkenean borroka hori martxan jarri eta borroka horrek saria izan du maiota jantzita eta Euskadi Basque Country Muri estaldiarentzat nik uste garrantzitsua itzulian protagonismo hori lortzea, ezta? Bai, egunon, bai, azkenean, atzo esnatu nintzen garaian, ja burutik pasazitzaian, ez? Herritik pasabarren ginen, lastergetan, nire etxe azpitik, eta, omenalditxo txikitxo bat hemen hain nire buruari eta herriari, Lazkauri, iesaldi batu nuen, herrian barrena iesaldian pasatu nintzen, eta gero, sari potoloena, mendiko lider jarri naizela oso pozik, oso pozik. Orain borroka egitea, dagokio Garikoitz Brabori eta taldeari maiotori mantentzen saiatzeko, ezpaita edonolako maiota eta zalantzarik gabe borrokatu beharreko sari izango da, ez? Bai, azkenean maiota hori itzulean txirrindulari guztiek askok irabaztea juten dira, oso maitatua izaten da. Borroka polita egongo da gaur ere, azkenean goiniko igoera bigarren kategorikoa da, hor nik dituan puntua baino gehiago daude jokoan eta hor aurrena pasatzen danak opzioak ditu berriro irabazteko, baina iake maiota hon irabazi dugun saiatuko borrokatzen, noski baiet. Zorterik onen opa dizugu horrela gurtzen